¿Tenéis abanico, los chicos? No nos han dado. No nos han dado abanico. Yo tengo el ministerio que me dieron. Ahora los pido. Patricia, abanicos. Para todos. Nieves, abanicos. Para todos, para todos. Cuando me ve. Me viene hasta bien. ¿Qué no tienes? Ya, por hablar. A ver, Buenos días. Buenos días. Egunon. Egunon, eta mila esker denoi hemen egotegatik. Gaur zorioneko eguna da, egun garrantzitsua, agintariei eta mahai honi bereziki eskerrak emai nahi dizkiet, Jose Luis Rebordinos, zinemaldiko zuzendaria, Carmen Calvo, gobernuko presidente ordea, Jose Girao, kultura eta kiroletako ministroa, Eneko Goia, Donostiako alkatea, eta Cristina Andreu, Zimako presidentea, hemen ditugu gurekin, eta Kanneko zinemaldian, 50-50, hogei, taldeak bultzatuta gutun bat sinatu zen. Kasu honetan lekukoa hartu dugu Zimatik, eta bultzatu egin dugu gutun hau, parekidetasunaren eta emakumeen inklusioaren aldeko gutun hau hemen sinatzea. Gaur berretsi egingo da hemen konpromiso hau. Zinemaldiko zuzendariak sinatuko du gutuna, Cristina Andreu Zimako presidentearekin batera. Eta beraz, ekingo diogu gutunaren sinaketari. Sinadura honen bitartez, Donostiako zinemaldiak hartu egiten du generoaren araberako bereizitako estatistikak jasotzeko, baita ere hautatzeko eta hautatu eta programatzen diren filmetan biltzea ere generoaren araberako estatistikak. Baita ere, datu fidagarria jasoko ditu, benetako datuak emakumeak zuzendari edo gidari izan dituzten proiektuen inguruan. Baita ere, argitaratu egingo dira, hautaketa eta programazio batzordeen kideen zerrendak, egutegi bat ezarriko da ere, parekidetasuna, organo horien agintaldian zehar betetzeko, eta urtean behin komunikatuko da zer nolako aurrera pauso eman diren. Besterik gabe, hitza emango diogu orain. Cristina Andreuri. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot Jose Luis Rebordinos, zinemaldiko zuzendariari. Berari esker, posible izango baita gutun hau sinatzea, hemen testu inguru honetan. Baita ere, zoriondu nahi dut Carmen Calvo, Andrea, gobernuko presidente ordea, berdintasuneko ministroa ere, baita ere kultura ministroari, Jose Girauri, eta Donostiko alkate Eneko Goiari. Labur arituko naiz, gaur goizean egingo dugun hau, laburra izango delako. Eskerrak eman nahi dizkio zinemaldiari. Garrantzitsua da emakumeek lehiatzeko aukera izateaz horrelako zinemaldietan. Ikusgarri eta ikusgai egotea oso garrantzitsua da, ikusten duzuen bezala kazetariz beteta egoten dira horrelakoak, eta horrexegatik oso garrantzitsua da emakumeek lehiatzeko aukera izatea. Beraz, guk eskatzen dugu gutun honetan batzordeak, antolaketa batzordeak eta programazio batzordeak parekideak izatea, eta epaimahaiak ere parekideak izatea. Zer egin dezake zinemaldi batek emakumeen alde Kanen sinatu zuten, eta orain Donostian sinatuko da gutun hau, eta uste dugu zinemaldiak egin dezaketena dela hain zuzen ere bistaratzea emakumeek egiten duten zinema.
eta ez adin baztertuta geratu. Mila esker. Jose Luis Rebordino, zinemaldiko zuzendariak hartuko du hitza orain. Egunon, mila esker denoi hemen egotegatik. Mila esker presidente ordeari, ministroari, Donostiako alkateari, baita ere zinemaldiko administrazio kontseiluko presidente den Eneko Goiari eta Zimako presidenteari. Eskertzen diegu Zimako partaideei gure bidaide izatea honakoan, eta esango nuke Donostiako zinemaldia baduela emakumeen begirada hori, sinatzen ditugun baldintzetako batzuk edo eskakizunetako batzuk betetzen ditugu. Badaukagu parekidetasuna, zuzendaritza batzordean, baita ere hautaketa batzordean iaia, datorren urtean 5 emakume eta gizon izango dira hautaketa batzorde horretan. Gutun hau gustatu egiten zait. Gauza garrantzitsuak aipatzen direlako, estatistikak adibidez. Oso garrantzitsua da datu horiek biltzea. Eta guk jakitea, jasotzen ditugun film horietatik zeintzuk duten emakume bat zuzendari, gidoilari, ekoizle, garrantzitsua izango da. Erkaketa bat egin ahal izateko. Datu horiek zerbait berritzailea dira, gutun honetan proposatzen da, hori edukitzea, eta zinemaldi guztiek urte amaierarako datu hauek eskaintzea lortuko bagenu, izango genuke irudi errealistago bat, argazki errealistago bat, eta hortik abiatuta benetan parekidetasun bat bermatu ahal izango dugu filmen parekidetasunean. Aurten zoriondu gaituzte, 18tik 5 emakumeena direlako, eta hori ez da arrogoteko modukoa, datu horiek edukita elkarrekin lan egin ahal izango dugu. Zer gehiago proposatzen da edo zer gehiago eskatzen da batzordeen kurrikulumak argitaratzea urteak dira, guk argitaratzen ditugula, webgunean ikus ditzakezue, eta berriro ere aipatu nahiko nuke konpromisoa dugula, Zimarekin elkarlanean arituko garela, eta espero dut urte batzuk barru hemen ospatzeko bilduko garela, parekidetasuna lortuko dugulako zinemaldian. Mila esker. Eneko Goia Donostiako alkateak hartuko du hitza orain. Kultura ministro jauna, zinemaldiko zuzendari jauna, Zimako presidente Andrea, lagunak guztiok, egunon guztioi. Para mí, como alcalde de la ciudad de San Sebastián y Donostiako alkateen naizen enean eta zinemaldiko administrazio kontseiluaren presidente naizen enean, ohore bat da, sinadura honetan parte hartzea, esan bezala, helburu partekatu bat lortzeko aurrera pauso bat emango delako gaur goizean. Hemen, Jose Luisek aipatu duen bezala, irailean aurrera pauso hau eman nahi izan dugu, baita ere Donostiako erregatetan, estropadetan, parekidetasuna, berdintasuna egonda emakume eta gizonen taldeen artean. Zinemaldian beste urrats bat eman dugu. Lehenengoa kulturaren esparrokoa izan zen, hau artearen kulturakoa, eta uste dut gogobetetzailea dela hau, hiri bezala konpromisoa dugulako parekidetasunarekin. Eta Jose Luisek esan du emakumeak egon badaude, zinemaldi honetan, organoetan, baina esan beharra dago zuzendaria eta presidentea gizona direla, hementxe gaude biak. Eta benetan espero dut hori ere lehen baino lehen aldatzea. Eta uste dut horrek erakutsiko duela zein urrats ematen dituen hiri honek konpromiso honekiko. Amaieraraino heltzeko gogoa baitugu, presgai bai gaude, emakumeek, gizonek, aukera berdintasunak izateko. Muchas gracias, y ahora toma la palabra. Mila esker, Carmen Calvo hartuko dugu hitza orain, gobernuko presidente ordeak. Arratsaldeon, alkate jauna,
uste dut lehenengo aldiz, entzun dio dela, horrelako eskuzabaltasuna kargu politiko bati, zure kargua emakume baten eskura jarri baituzu. Ministro jauna, zuzendari jauna, eta Kristina, eta hemen zaudeten guztioi, emakumeoi, zinema eta kulturako emakumeoi, esan behar dizuet, gure helburua izan dela gaur goizeko ekintza honetan benetan ematea behar duen handitasuna, solemnitatua gogorarazi behar diogu gure buruari, hau egin arren jarraitu behar dugula borrokatzen pertsonen trafikoaren aurka, trataren aurka, emakume eta aurrei eragiten baitie. Egunero ditugu horrelako alderdi beltzak, aurre egin behar diagu gizakien alderdi ilun horiei. Kontuan izan behar dugulako 2018an oraindik ere sekulako arazoa dugulako mundu horretan. Emakumeak baintzen dira, trata egiten da, eta baiketa horietan gehienetan esplotazio sexualerako baitzen dira adingabeak, neskak eta mutikoak. Eta hemen gaude, parekidetasun honen alde gutun bat sinatzeko, eta bada demokraziaren erdigunea. Ezin da demokraziarik egon, berdintasun eta parekidetasun hori lortzen ez badugu. Hau da, gizartearen erdiak zailtasuna baldin baditu, gauza batzuk lortzeko, askatasuna mugatua baldin badu, horrela, demokraziak kalitate oso txikia du biztanleriaren erdiarentzat. Eta hauxe da helbururik handiena, demokrazian sakontzea, demokrazia hobea lortzea. Eta kulturaren esparruan, zinema oso garrantzitsua da, zinema ikusentzunezko arteak. Bagarelako nolabaiteko leku kolektiboa, balioak, estereotipoak erabiltzen ditugulako onerako edo txarrerako. Hemendik kontatzen da bizitza, baina baita ere destilatu egiten da bizitza. Eta hori egiten ez badugu, emakumeek ez badute ordezkapenik. Eta zinemako emakumeok zailtasun gehiago baldin badituzue lehiatzeko, ez dugu benetako bizitza islatzen. Ez da benetako arazoak ere oso bestelakoak baitira, emakume batek ideia bat duenean, gidoi bat idazten duenean, ekoizpen lana egiten duenean, aktore lana egiten duenean, erakutsi egiten duenean, eta gure itxaropenak bistaratzen dituenean. Benetan zinema badelako arma masiboa, baketsua eta oso indartsua. Gure itxaropen horiek, gure kezka horiek mahai gainean jartzeko. Horrexegatik beharrezkoa da eraldaketa bat, eta eraldaketa hori emakumeen parte hartzarekin lortuko da. Zinemaldia askotan gertatzen ari da hau, eta Donostiakoa kontuan izan da dela munduko zinemaldirik garrantzitsuenetako bat, oso garrantzitsua da, Jose Luis, hau gertatzea. Emakumeek zer nahi dugu berdintasuna izatea lehiatzeko. Zergatik, badakigulako berdintasunean lehiatzen bagara irabazten dugula. Bidezkoa delako egon nahi dugu egon behar garen lekuetan. Batzuk baditugu ile zuri batzuk, eta guretzat ametsa zen joan den martxoaren 8 ikusita, eta feminismoa izenaren baitan sartzen diren mugimenduak ikusita, harrigarriak gertatu zaigu ikustea zein aukera ari diren sortzen hainbat lekuetan, bizitza errealitatearen araberakoagoa izan dadin, gu ere horretan parte garelako, eta niretzat benetan ohorea da hemen egotea. Hemen Donostian, alkate jauna, Donostian gaudelako, Donostiako zinemaldian, eta erantzukizun handia delako, eta badakit dela zure herriaren, zure hiriaren konpromisoa, Donostiarena, Euskal Herriarena, eta demokraziarena azken batea. Eta mezu bat helarazi behar dugu. Gu gabe ez dago demokraziari gurekin demokrazia hobetu egiten da. Mila esker. Mila esker. Eta
Amaitzeko, eskatuko dizuet, mesedez, hemen aurrean jartzea argazki bat aterako baitugu. Bueno, la rebordina ya lo hacéis.